Aldakizu zer den gizarte hezkuntza? Bueno, ez baldin badakizu, lasai egon, ze orain bideonen bitartez azalduko dizuet zer den. Azken finean, gizarte hezkuntza askorentzat ez ezaguna da, baina funtsezkoa da justizia soziala, inklusioa eta berdintasuna lantzeko eta sustatzeko. Orduan, zer da gizarte hezkuntza? Gizarte hezkuntza prozesu bat da, non pertsonak, taldeak eta komunitateak laguntzen ditugu beren eskubideak ezagutzen, parte hartzen eta garapen osoa lortzen. Gainera, gizarte hezkuntza eskuhartze soziala eta hezkuntza uztartzen dituen disiplina da. Helburua da pertsonen autonomia eta parte hartze aktiboa sustatzea, beren bizi proiektua askatasunez eraiki dezaten eta gizarte bidezkoago bat sortzen lagun dezaten. Orduan, esan dezakegu hezkuntza ez dela bakarrik eskola, baizik eta kalean, gaztetxetan, espetxetan, komunitatean, ere ematen dela. Eta gu hezitzaile moduan, zer egiten dugu? Alde batetik, gazteekin lan egiten dugu, aukerak sortuz. Adibidez, gazteekin tailer bat aurrera ematen, elkarrizketa bat egiten, edo kaleko dinamika bat martxan jartzen. Bestalde, bazterketa arriskuan dauden pertsonak laguntzen ditugu. Adibidez, migratzaileekin lan eginez, ijito komunitatearekin, edo presoekin lan egiten. Bukatzeko, gizarte justuago eta inklusiboago bat eraikitzen laguntzen dugu. Aldarrikapen sozialak, mobilizazioak edo komunitate lanaren bitartez. Beraz, ondorioztatu dezakegu gizarte hezkuntza esan nahi duela eskuhartzea, hausnartzea eta konpromesua. Ondorioz, gizarte hezkuntza funtsezkoa da. Azken finean, gizartea aldatzeko tresna delako. Hau guztia ikusi ondoren, orain badakizu zertaz ari garen. Mila esker entzuteagatik. Agur!